Arratsaldeon, zer moduz, ongi etorriak Eusko Ikaskuntza saioaren edizio berri honetara. Askotan esaten dugu gazteok konpromisua faltan dutela, bereziki arlo publiko eta politikoa aztertzen ditugunean. Baina saio hau kontrakoa erakutsi du, behin baino gehiagotan, adibidez, ekologismoa eta jasangarritasunari ekiterakoan. Esate baterako, ez dakit gogoan izango alduzuen, lehengo urtean aztarna ekologikoa egitasmoari buruz, bi gazte lagunekin hitz egin genunean, Eusko Ikaskuntzako gaztesareak antolatutako alegia. Gaur ere beste adibide bat bizi egingo dugu eta Eusko Ikaskuntzaren kolaborazioa berriz ere protagonista bezala, hori bai, kasu hontan Gipuzkoako aurrezki kutxak kudeatzen duen proiektu berri bat aurkeztuko dugu. Gazte ekoliderrak du izena eta merezi du bai, hurrengo minututan aztertu izatea. Aurkezpenekin hasiko gea, gurekin, gaude Donostian, Herri Irratiko estudioetan Itxaso Olaizola, Ekolider egitasmoaren koordinatzailea. Itxaso, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Eta Eider Otagi eta Aintzane Gamiz, Ekolider egitasmoaren parteideak. Kaixo, arratsaldeon bioi. Eskerrik asko gurekin izateagatik. Beno, zertarako da Ekolider egitasmo hau, zertaz hitz egiten ari gara, Itxaso? Bueno, garapen jasangarriaren inguruan teoriak eta ulermen puntu desberdinak daude, kontzeptuarekiko hausnarketa egin nahi dugu, eta bestalde lidergoaren gaitasunak ere landu nahi ditugu. Horregatik izenak dioen bezala, ekoliderrak, ekologia modu zabalean ulertuta eta lidergoa uztartzen dituen gazte sare bat sortzea du helburu. Beraz, helburua nagusiki Gipuzkoan, ez da? Bai, Gipuzkoan zentratzen da, eta ikusiko dugu ze bilakaera duen, eta... Lehenengo urtea da? Lehenengo urtea da, proiektu pilotua da, eta esperimentu batian gaude. Aha, ilusioz. Bai, handia, bai, gure aldetik, bai. Beno, LEAD izeneko proiektua 1981an jarri zen martxan, usteet Rockefeller Fundazioak antolatua, eta zuetzat, gazte ekoliderrentzat, referentzia nagusia izan dela esaten duzue, web horrean. Azaldu, iezaguzen pizkatxo bat zenolako erlazioa edo lotura dagoen bi proiektuen artean. Bueno, ikusi genuen ekimenak mundu mailan lidergoa eta garapen jasangarria uztartzen dituen ekimena zela eta arrakasta handikoa. Trebakuntza aldi bat egiten dute eta lead fellow edo kide bihurtzen dira trebakuntza horren ostean. Mundu mailako ekimena da eta gaur egun 2000 inguru lead fellow daude. Guztiok aman komunean gaiarekiko interes eta lidergoarekiko potentziala edo aktibotasuna daukate. Eta mundu mailan erreferente dira. Orduan ikusi genduen ekimen interesgarria zala eta egin duguna da gure realitatera, gure herrira eta gaztei zuzenduta dagoen proiektu utxo bat. Erreferente izan da, baina egokitu behar izan dugu eta nahi izan dugu gure girora. Gutxi gora bera zenbait herrialdetan garratzen ari da proiektu hau edo? Kontinente guztietan dagoena da eta 13 proiektu edo desberdin daude eta nazioartekoa Londresetik kudeatzen da. Nork antolatuta, hementxe Gipuzkoan? Nork antolatzen du? Bai, kutxak bultzatzen duen proiektua da, kutxaren jasangarritasun arloaren baitan,
eta ikusi du gai honetan lidergo eta aktibotasuna sustatzeko bide bat izan daitekela, eta partaide diren 32 gazteak bekatuak daude, kutxak bekatua daude. Hala ere, lagun kolaboratzaile daude baita ere, Kristina Enea Fundazioa eta Eusko Ikaskuntzako Gazteria saila. Beraz, Eusko Ikaskuntza eta Kristina Enea Fundazioa hor sartuta. Zeintzuk dira partaide, Itxaso? Ze betekizun edo ze bete behar dituzte eta nola aukeratzen dituzue? Bai. Adintartea definitu genuen hasiera batean 18tik 25era, ikusi genuen gazte geranak eta direnak margen handiagoetan ere mugitzen direla, jo genduen 29 arte eta kanpoan gelditu da hainbat jende oso prestatua eta gogoarekin 35 ingurukoa. Konkretuki taldean 20tik 29 urteko 32 gazte daude, 18 herri desberdinetako gazteak eta disiplina oso desberdinetatik datozenak. Adibidez, Eider zu... ze ikasten naizea edo ze egiten naizea? Nik kutxan egiten dut lan eta ikasi giza zientziak eta enpresa ikasi nuen. Aintzane, komunikabideetan? Nik gizarte zitzaria naiz, baina oindara 10 urte hasi nintzen egiten lan egiten, arlo desberdinetan, batez ere bikoizketan, eta, hortxe nabil. Eta nola da aukeraketa prozesu hori Itxaso, pauso edo ematen dituzue? Elkarrizketaren bat edo? Bai, lehenengo interesa duten gazteak inprimaki bat bete behar dute internet bidez, webgunetik, ekoliderrak.net helbidetik, eta inprimaki horretan galdetzen ditugu bai gaiarekiko ezagutzak, ze ikasi duten eta ze hizkuntzak dakizkiten, elebidunak izan behar dute, gutxienez elebidun hartzaileak euskera maila ulertu behar da, ze irakaslegoak batzutan euskeraz, gehiengoetan eta erderaz ere hitz egiten du, baina ez dira bi talde sortu. Eta ez da eskatzen ikasketa maila zehatz bat, baina gertatu da guztiok lizentziatuak direla eta arlo desberdinetatik. Hala ere, ezagutzaz gain batez ere nabarmendu nahi izan dugu edo bilatu dugu motivazioa eta aktibotasuna, gaiarekiko motivazioa eta inkietude hori, eta ikusiko duzu bi partaide hauen artean eta beste ilusioz beteta biak, aurpegian ikusten da. Oso. Aman komunean duten gauza hori da, eta baita ere aktibotasuna. Irutzen zaigu, edo asmoa da behintzat, ekintzetara salto egitea. Garapen jasangarria kontzeptu teorikotik, eguneroko praktika, ekintza jasangarriak egitera bultzatu nahi dugu. Horregatik, dagoeneko voluntario taldeetan dauden gazteak, edo aktibo direnak, beraien herrietan, edo beraien lan esparruetan, hori ere galdetu da eta baloratu da aukeraketa egiteakoan. Batzuk ja aktibo dira eta beste batzuk aktibo jartzeko gogo handiz daude. Orduan bata bestea ja hasi dira. Nik esango nuke hasi direla bata bestea kutsatzen eta mugitzen. Noiz hasi zen prozesu hori? Otsailean edo? Bai, ikastaroa, trebakuntza aldia hasi da martxoak 4ean eta dagoeneko egin dute saio bat eta astebukaera bat. Forma aldetik 15 aldiro gutxi gora bera ostegun arratzaldetan biltzen dira eta 3 asteburu tartekatzen dira. 70 orduko ibilbide bat da eta horren baitan ekintza eta jarduera metodologia oso desberdina erabiltzen da. Gero izango dugu egutegiari buruz, hementxe ditugu bi partaide, esan dugun bezala, Eider Aintzane eta Eider, zergatik egitasmo honetan parte hartu, zergatik hartu zenuten parte hartzeko erabakia edo. A ber, Eider. Nik proiektuarekin nolabaiteko identifikazioa sentitu nuenez, bat ez ditulako bi gauza, lehenengoa nolabaiteko naturarekiko maitasun bat, ezakit nola esan garapen iraunkorrarekiko apustu bat, eta bestetik lidergotza,
liderran ikulertuta badana, ez dakit jende inspiratzeko gai dana, ez dakit ez duna esaten eta bestek egin arazi, baizik bea ere bustitzen dana, lanen jartzen dana, motibatzeko gai dana, eta orduan, bi gaiuek ikusi nituen, eta, Aintzanek esan duen, bezala, gogoa eta nola ez zitzaidan falta, esan duen, berze doze egiterik badagoen hemen. Aintzane? Nik hasteko esango nuke naturarekiko eta animalekiko beti halako maitasun zehatza izan detela, eta hori alde batetik eta bestetik ikuste garapen jasangarrien inguruan sentsibilizazioa badagola. Baina igual falta da aktibotasun puntu hori, ez? Eta nik uste dut hori gazteongan dagoela, eta gazteok dugula erantzunkizuna horren inguruan lan egiteko. Eta ne ustez oso importantea da, azkenean garapen jasangarriaren kontzeptuarekiko egin behar dan lana, oso importantea da. Eta nik gehitu nahiko nuke, kasu hontan, proiektua interesgarra iruditzen zaidala alde batetik, disiplina ezberdinetako jende asko elkartu geharako, bata bestarekiko ikasteko gauza pila baditugulako, eta nik uste bakoitzak proiektu hontan bere lekua daukala, ez? Eta hori oso importantea da. Ze nik ez dakizkidan gauza asko beste batzuk badakizkite, eta hori osagarritasun hori batuta nik uste dut gauzak egin daitezkera. Gauza experimental bada, poliki goaz, ez? Gure nortasuna bilatuz, gure helburuak bilatuz, eta batez ere guztion artean erabakiak hartuz, eta ez da erresa, baina hortan gabiltza, ez, feeling polita aurkitu dugu taldearen artean, zailtasunak ere izango ditugu pentsatzen dut, baina feelinga eta gogoa eta motivazioa nola badagon, nik uste gauza politak aterako direla, eta proiektua gauzatuko ditugula. Feeling handia aldago, eide? Bai, feeling polita. Bai, harrigarria didurien arren, bada, nik hasieran pentsatzen nuen, pertsona, bakoitza bere aita eta amarena, bere formazio eta deformazioak ez, eta bai, ni benetan harritu da, eta oso pozik, lehenengo 3 saioetan egondan harremanarekin, hartuen amanarekin, eta Aintzakenen kensatezunekin guztiz dago, nik uste bakoitzak egin dezakeguna uste eguna baino gehiago dala. Eta taldeak ematen dizu hortan sinistea eta motivazio berezi hori, ez? Bai, gauza da, lehenengo ostegunean alde teorikoa landu genuen, eta gero asteburuan egin ditugu batez ere hitz egin, puntuak elkarrekin jarri, bakoitzak dauzkan motivazioa, bakoitzak daukan ikuspuntua, ez? Eta nik uste importantea dara alde teorikoa lantzea, baina batez ere alde praktikoa ere lantzea, ez? Eta nik uste asteburu honetan egondan magia hori guztion artean, ez? Hori eske gaina gure artean ez gian ezagutzen, eta askok ez daukagu zerikusirik nortasunian esan nahi da, baina daukagu alako punta eman komun bat, dala gai baten inguruan lan egitea, eta nik uste sortu dan magia puntu horrek eman digula, oraindik ere motivazio handiagoa gauzak egiteko, ez? Horrek Gran Hermano bezala. Bai, alakatu zaizan. Itxaso, garantzizkoa izango da, ez da? Proiektu aurrera ateratzeko, feeling hori izatea, beraien artean. Bai, dudari gabe, azkenian proiektu hau irekia dagoen proiektu bat da. Guk lotu dugu, koordinatu dugu eta jarri ditugu irizpide batzuk, baina beraien proiektua da. Adibideak emanez, gaien aukeraketan ere, ekoliderrak beraiek izango dira gaiak aukeratuko dituztenak neurri batean. Guk ezarri ditugu lantzeko gai batzuk, bai garapen jasangarriaren arloan, bai lidergoan, eta gero egongo dira hautazko gai batzuk, dagoeneko asteburu honetan aukeratu dituztenak, eta gai libre bat ere egongo da, beraiek antolatu, koordinatu, bultzatuko dutenak azkeneko egunean. Orduan, beraien interes eta gogoen araberako trebakuntzaldia izango da. Bestalde, proiektua garatu beharko dituzte ikuspuntu praktiko batetik. 3-4 pertsoneko taldeetan proiektuak beraiek gauzatuko dituzte tutoretza baten laguntzan bitartez. Eta asteburu honetan identifikatu ditugu hainbat proiektu eta beste hainbat ere proposamen egongo dira, baino adibideren bat eman. Oraindik erabaki gabea daude, orduan lista irekia da, ezta? Baino adibidez Aintzanek proposatzen zuen, ekoliderrak proiektuaren beraren dokumentaltxo bat egitea.
edo ekologiaren kontzientzia bideratzeko helburua duen beste dokumental edo beste euskarri batekin ere proposamentu zuten. Beste gazte batek enpresen erantzunkizun sozialaren inguruko diagnosi eta proposamen aholkularitza proiektu bat bultzatzea. Proiektu oso zehatz bat ere telefono listinari ez proposatu zen. Gauzaia oso konkretu bat. Goazen ekimen bat martxan jartzea eta adibide ematea, ia noraino iristeko gai geran. Denboraren bankuaren ideia atera zen, eta oso interesgarria da, ezta? Ekologian ere berrera bilpena esaten dan bezala, trukea ere askotan urteetan egindan esperientzia da eta astuta gaude, ezta? Kontsumismoaren erantzun bat izan daiteke bakoitzak ditugun gaitasunak elkar trukatzea. Hori da denboraren bankuaren ideia, ezta? Aintzanek erakutsiko digu taldekideoi komunikazioa nola egin daitekeen, eta taldean badago ere sare sozialak eta ninga eta dagoeneko martxan jarri da proiektu honen baitan. Idazkaritza ikasi duen beste kolider batek aktak eta guzti hartzen ditu. Meteorologian dakien batek denboraren gaiarekiko ezagutza partekatu dezake. Orduan guztion abileziak elkartrukatzeko proiektu bat ere pentsatu da. Oso zerrenda zabala da, baina pertsonak ez dakit parte hartzen dute o lotxa daukate, ez dakit lotxatik ikusten dut Eider behintzat ez nuke esango ideiak ematen dituzue guztiak. Eta gaina horreko ostialean juntatu ginean atxaldia zan, gau partia zan, eta oso nekatuta geunden, baina hasi ginen eta ez ginen isildu goizeko ordu batak arte, itxaso bera juntan akoratzen naiz, ja nekatuta, baina nik uste ez ginen lan goizeko bostak arte aiatu zarako momentu bai, gauazen hogera, biharlan hain berdeu, baina nik uste dut lotxa ziren bai, baina behin hasita eta batek arrankatu da, eta hola, nik uste dut azkenean tanak itzen genula, eta batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, baina denak egiten ditugula aportazioak azkenean, eta hori importantea da. Hiru fase bereizten dituzue proiektu honetan, itxaso pizkatxo bat esplikatu dituzu, trebatuekin eta izan, esaten duzue. Trebakita fase horretan, ikastaro teorikoaren fase horretan, ze nolako gaiak aztertzen dira, konkretuki? Trebatu saioa bai da trebakuntzaldi bat, baina ez nuke esango teorikoa danik soilik. Egongo dira hitzaldiak eta adituen esperientziak, baina trebatu aldi horretan metodologia hainbat erabiliko dira, bai tokietara bisitak, bai tailerrak, bai eztabaidak, bai mahai inguruak. Orduan formatoa ez da teorikoa soilik. Bai derrigorrezko edo antolakuntzatik definitu ditugun gaien artean, garapen jasangarriari dagokionez, lehenengo hausnarketa ez da zer da garapen, zer da zuretzat garapen jasangarria. Eta hor, hasiera bezala, gonbidatu genituen alde batetik Gipuzkoako Foru Aldundiko ordezkari bat, eta baita ere gaian aditua den Euskal Herriko Unibertsitateko katedraduna Iñaki Antiguedat. Orduan, Xabier Barandiaran eta Iñaki Antiguedat biak buruz buru azaldu ziguten zer da beraientzat, nola ulertzen duten garapen jasangarria, eta eman zigun aukera eztabaidarako. Hori da adibide bat ikusteko zein dan pixka bat proiektuaren filosofia. Ez da planteamentu teoriko bat, baizik eta ikuspuntuak elkar konpartitzea eta bakoitzak hausnarketa hori partaide diren guztien artean bultzatzea. Gaiak ere konkretuagoak badira, ezta? Adibidez, landagarapena, nekazaritza ereduak eta subiranotasuna. Edo adibidez oso interesgarria izan da, taldekideek ere proposatu dituzte beraien artean, beraiek besteei dakiten ezagutza hori transmititzea. Energia berriztagarrietan diharduten bi gazte dauzkagu, eta beraiek egingo dute besteon aurrean aurkezpen saio bat, ezta? Eta gero lidergoari dagokionez, Eiderrek oso ondo azaldu duen bezala, lidergoa ulertzen dugu ikuspuntu sistemiko edo ekologiko batetik, eta horrek zer esan nahi du,
labur esan da, parte hartzea, aktibotasuna, taldean lan egitea, orduan partaideratzarako bideak asko uztartuko dira, irakaslegoaren aldetik, proiektu bat nola kudeatzen dan, nola komunikatzen dan, eta gero egingo dituzten aurkezpenak ere ebaluatuak izango dira jarraipen horretan. Nola negoziatu, nola, ezagutze transmisio horretan ez dakit blog bat egitea ideiarik alduzue edo? Bai, komunikazioari eman zaio berebiziko garrantzia. Askotan ideia onak eta zain onak ditugu, baina gero horiek nola gauzatzen dira, nola saltzen dira, nola gizarteratzen dira. Orduan, komunikazio arloan talde hausnarketa hasi genduen asteburuan, barnera begira nola antolatuko gera, eta dagoeneko sare sozialak erabiltzen hasi dira, eta ning bat sortu da, eta foroa, eta guztion argazkiak, eta abian dan gauza da. Perfileren bat alduzu, Facebooken? Badago, bai. Eta nola ez? Egia esan, proiektua sortu zanean eta asmatu nahi genuen jende aproposera egistea, eta alde hortatik pozik gaude ze jaso dugun etorri diren gazteak dira justo bilatzen ginituenak, ez da beti asmatzen, eta 60 eskaeratik gora egon dira, 32 daude hemen taldean, baino internet izan da komunikazio erreminta nagusietako bat. Eta bai bloga ere egongo da, eta barne komunikaziotik gero kanpora nola gizarteratuko dugun, ez dadin gelditu hontan, ez da, lehen galdetu didazu, eta agian aria jontzait, trebatu eta lehenengo aldia, ez da, trebatu 70 orduko formazio fase hau, baina gero proiektuak garatuko dituzte, ekin fasea izango litzake, ez da, paraleloki emango da, eta agian jarraipena izango du, eta gero izan deitu deguna da, 3. aldi hori, eta ez degunai kainean bukatzen dute, trebatu dira, eta etxera doaz, eta bakoitzak bere ezagutza hori beretzako gordetzen du. Ez, helburua da, gazte hauek sarean jarraipen bat ematea ekimen honi, ez da? Bai, zentzu horretan ze suposatzen du, zure ustez, gazteeko liderrak sarearen kide aktiboa izatea, proiektua amaitu ondoren, zakit. Hori asko hausnartuko da taldean, eta proiektu pilotua da, bai, eta taldean erabakiko da ze forma emango zaion. Sare kontzeptuan ikusten dugu jarraipena izango duten elkar fizikoki bilduko dire tarteka, antolatuko dituzte ekimenak, ziurazki, sarean ere azkenian beraien artean lan egiten lortzen duten kapazitatea edo indarra motore hori martxan elikatzea, ez da, orduan, agian niri baino gehiago, hemen ondoan ditudanak izango dira bizkate forma emango diotena. Sare horretan ere ikusiko dugu, ia datozen 3 urteetan, urtero 30 lider baldin baditugu, hemendik 3 urtetara eukiko dugu sare indartsu bat, eta guztiak motivazioak biltzen dituen jende multzo bat, eta agian baita ere zergaitik ez, parte hartzen duen irakaslego oso anitza, badiralako unibertsitateko irakasleak, baina baita ere mendizaleak, aktivistak, artistak, eta beraien enpresatxoa sortu duten jendea, ez? Orduan, ikusiko dugu. Denbora asko behar da, Aider, parte hartzeko proiektu honetan, edo? Lehen esan dugu, zotxo bait egutegiari buruz, ez dakit, ostegunetan, ostiranetan eta larunbatetan, ez da? Bai, ez nuke esango denbora asko da, gainera zehoze gustora egiten danean beti motza egiten da, eta ez denbora kontua, nik uste motxatan ageatu zitaizkigula orduak aurreko asteburuan, beraz, gainera olako, ez dakit, sentimendu baikorrarekin zatu zenean, ilusioz gainezka, motivazioz gainezka, eskertiten dira, eta ez, gainera zehoze uste nahiko nuke esan argi atera bada saio hauetatik da gure esku dagoela egin dezakeguna. Ez dakit badala ez dala zehoze emana datorrena, baizik hau, orain daukagun egoera gizakiak sortu duela, beraz gizakian esku dagoela aldatzea, eta bide horretan esportu bat egin nahi dugu. Gero ere bai, ez dakit
nik nolabaiteko errekonozimendu bat egin nahiko nuke, ez jabian dauden, martxan dauden proiektu guzti da munduan zehar dagoen jende guzti horrez, ez dakit ematen du gurea, ez da ezerre berezia, ez muturrekoa, bueno, beste batzuk gara, ez? Ilusio bereziz bai, baino hor goazenak, bidean. Antzane? Bueno, nik uste dut, berak esaten zuen bezala, bukatu behar dugula batez ere izaten, ez? Osea, lehen esaten duen bezala sentsibilizazio bat dago, baina nik uste dut ekintzetara pasatu behar dugula, gauzak egin behar ditugula, eta bideratu behar ditugula, eta nahiz eta proiektu txikiak izan, eta proiektu txiki izatetik hasi, pixkanaka sare potente bat sortzen jun, ez? Eta, bueno, agian polita izango litzatekela beste herrialde batzutako gazteekin eta beste herrialde batzutan sortzen diren sareekin erlazio ere izatea, eta zergatik ez proiektuak Europa mailan eman komunen egitea, hori gauza makro bat bezala ikusita, ez? Baina, bueno, zergatik ez beste herrialdetan egiten baldin bada, agian polita izango litzateke elkarren artean ere gauzak egitea, ez? Nik uste gero eta jende gehiago izan orduan eta indar gehiago dagoela, eta tema importantea da. Guztiok dakigu kutsatzen ari garela, gauza asko eta arlo asko limitean daudela, baina gauzak egin behar dira, eta importantea da. Esan hori da gazteok ez direla edo ez garela implikatzen asuntu hauetan, ze iritzi dezue? Bai, ikusi, nik hor bai nahiko nuke gehitu, ze bada gauza bat sentitu nuenan bertan, eta zetorkidan burura esaten egungo gazteak esatute pasota batzuk gehala, individualista batzuk, egoista batzuk, gure txilborrari behiatzen diogula, eta esaten, bueno, seguraski asko ekiko dugu hortik, eta ala izango da, bainoan, goizeko ordu bat eta erditan, hangeundenen 32 pertsona, ezakit buruelarri eta bizitza hortan jungo balitzaigu ezela diskutitzen eta mundu horri honi, ezakit soluzio txiki bat aportatzeko naia, esan haizu, zehoze ere badegu ona, ez da? Ez, bueno. Nik uste dut importante dara bai, gauzoek aurrera eramateko enpresen laguntza eta gobernuen laguntza, ze berai gabe azkenian gu gauzak egin ditzakegu, ez? Baina kolaborazio beraien aldetik importantea da ere bai, nik esango nuke ia pixka bat diskurtsoa eginez, ez? Baina nik uste dut beraiek ere erantzukizuna dutela eta indarra handia dutela eta horretan ere aritu behar direla, batez beraien seme-alabi eta beraien ondorengoei etorkizun fresko bat uzteko, ez? Bestela nik uste dut egin dezakeguna badala, baina maila txikiago batean. Eta nik uste dut enpresen eta gobernuen laguntza eskatu behar dugula eta beraien implikazioa oso importantea dela, baita herriarena ere. Baina nik uste dut arlo desberdinak ere begiratu behar diara, bai herria, gobernuak eta enpresak eta batez ere hortan abiltzan aktivistak eta pertsonak, ez? Guztion laguntza behar da, bestela ez gezingo ditugu gauzak aurrera eraman. Eta nola ikusten duzu politikoen implikazioa gaur egun, edo? Nik hor gehitu nahiko nuke, askotan ematen duela, ez dakite, muturreko zehoze ez dakit, extraordinario, ez dakit, nola esan eskatzen ari garela edo eskatzen dutela olako taldeek, ez, muturrekoak ezker. Eta nik uste hau ardura kontua dela. Ez doa, ala erantzukizunetik askoz aratago, ez da, eta askotan hitz egiten dugula edo hitz egiten bai, natura eta gu bi gauza bagina bezala, ez? Azken fina gu natura bera eta guk behar dugu natura guk beharren, ez? Ez dakit hori argi euki beharko genuke, ez dakit. Nik uste hor mensaje baikor bat nahi transmititu ze uste badala gauza batean sentitu zala eta da, denok nolabaiten hori barruan dara magula eta orduan gauza da, naturaren dei hori nolabait piztuin bar degula, ez? Eta hor, gure lana izango da ere baita ere, gizartea, bai politikoa, bai edozein ekonomilariak, nolabait erakartzea eta mezu positiboa transmititzea eta haien mugia araztea, ez? Eta jende asko ere bai naturara hurbiltzea, ez? Askotan irian bizi garenok nahiz da mendiak gertu dukiz, hemen mendi oso politak ditugu, askotan ez dugu natura behar den bezala bizitzen, eta natura gauza oso politak aportatzen ditu, eta nik uste falta dela konexio puntu hori naturarekin, animaliekin, mendiarekin, itxasoarekin, eta hori lortu behar da berriz ere. Itxasoa dos? Zeharo, ikusten duzu. Bai, eta bai, politikoen
paperari buruz eta ardurei buruz ere jardun genuen gure eztabaidetan, eta parte hartzeari buruz ere asko hausnartu da. Ze bidek dauden gizataldeak eta gizabanakoak gure iritzi eta eztabaidak eta ideiak bideratzeko. Orduan badago salto handia politikagintza eta gizartearen artean, eta horren inguruan ere hausnartuko da, eta proiekturen bat ere bota dute. Dantzeko gai bat. Ekoliderren proiektura bueltatuz, esan dugu trebakuntza aldiaren ondoren ikasitakoa praktikara eramateko garaia izaten dela, edo tokiko proiektuak garratzen dituzu, ez dakitzen olako proiektu edo lanak, partaidek bereiek aukeratzen dituzte, ala beraiei bururatzen zaien proiektuak egiten dituzte, edo ze nola... Bai, guk antolaketatik irekia mantendu dugu hori, ez da? Proiektu pixkat lehen aipatu ditugu batzuk, badira oso proiektu, planteatu diren oso proiektu zehatz batzuk, praktikan jartzekoak, eta beste batzuk dira gehiago, agian kontrastatzekoak, hemen eta beste nonbaiten gai bati buruz zer egiten dan. Edo Alemanian beiraren berrerabilpenarekin abian den proiektu bat nola gauzatu daitekeen hemen. Era desberdinetako proiektua dira, gure nahia bai da proiektu hauetatik batzuk gutxienez bidea egitea eta jarraipena izatea. Eta taldean erabaki behar dituzte zeintzu diren proiektu hauek. 3-4 pertsoneko taldeak osatuko dituzte, eta proiektuen zerrenda luze ematen du, oraingoz dagoenak eta handitzekoa danak. Orduan horre ekoliderraken filosofia ikusten da, taldean erabaki negoziatu eta bata bestea konbentzitu beharko dituzte, azkenean aukeratuko diren 10 bat proiektu horiek definitzeko. Orduan beraien esku dago guztiz. Norbaiten laguntza izango aldute, tutoreen bat edo? Hori da, bai, talde bakoitzak, 3-4 pertsoneko talde bakoitzak tutoretza bat izango du, gaiaren arabera aukeratuko dana, eta pertsona honek ingo du pixkat gidaritza lana proiektuak eskatzen duen arloetan. Baino berriro lankarga, iniziatiba, mugitzeko beharra eta lidergoa horre taldearena izango da. Proiektuaren finantziazioa, nondik ateratzen da dirua? Uste, kutxak jarriko duela... Hori ikusteko dago. Hori gure esku dago, bilatu beharko ditugu azkenean, hori gure esku dago ere bai, jakin behar dugu diru laguntza bilatzen, nondik bilatu, autofinantziatzen, hori azkenean beraiek aportatu dezakete, baina hori nik uste zer gurea dala, ez? Eta hori egiten ere ikasi behar dugu. Zeia trebakuntza eta bukatzen dugunean, eta gauzak egin nahi ditugunean, gure kabuz ezparin badakigu dirua bilatzen, gauzak aurrera eramateko, Baina ordaindu duzu, ez da? Ordaindu alduzue, parte hartzeko proiektuan. Baina, azkenean finantzatu digute gehiengoa. Bai, 180 kutxa finantzatu du. Ematen du, kutxako langilean. Hau inbertsio moduan ikusi dela irutzen zait. Bai, erabat. Eta ez dakit, uste duzu Aider aintzane proiektu amaieran errepikatzeko gokin geratuko zaretela, edo... errepikatzen bada, zakit. Normalian bai, ez? Berriz parte hartzeko asmoz, edo damutasunik ez izan ematerakoan, edo? Nik errepikatzeko baino, nik uste amaierarik ez dut ikusten, norengoz behintzat, nik jarraipen bat ikusten dut, ekainean bukatuko da lehenengo fase hau, baino nik sinisten dut, harremanetan jarraituko degula, oso erlazio estua eta sortuko dala, eta horrek mantenduko gaituela kontaktuan. Zehoz ikusi bada lehenengo egun hauetan dira, nik uste eta dos egongo diala danak nerekin, egon diran eztabaida sutsu, pasional, eta gogoz beteak, ez? Uste horrek, bai, sarea mantenduko gula elkarrekin. Nik uste dut igual, 32ak ezkerara beti elkartuko, nik uste eta txikiak egingo diala, nahiz eta 32ak ezkerara elkartuko beti, nik uste eta txikiagoak sortuko diala,
bai afinidadeagatik edo proiektuak elkarrekin egin ditugulako o danadalakoagatik, baina nik uste eta hau andamiaje kontu badala, trebakuntzatik hasi, proiektuak diseinatzen hasi, proiektuak egiten hasi, da nik uste dut Eiderrek ondo esaten zula bide luzea dagoela, eta pixkanaka mailakatuta dagon esperientzia badala, betik hasi eta goraino. Eta, bueno. Gazteko liderrak egitasmo honen aparte, beste antzeko proiektutan parte hartu aldezue, noizbait, Eider? Nik duela 2 urte, kooperante bezala egon nintzen Etiopian 4 hilabetez, baina eskola batean, irakasle bezala. Zer moduz, esperientzia? Onda? Izugarria, bai. Errepikatzeko. Bai, horrek bai okizuen amaiera bat eta errepikatuko nuke, bai. Beno, eta zuen eguneroko bizitzan ze jokabide aintzine edo ze ohiturak dituzue jasangarritasunaren alde? Nik hasteko saiatzen naiz janari ekologikoa jaten. Otarra elkarteko bazkidea naiz da halako elkarte bat nun 500 piko bazkide uste dekiala eta guztion artean erosten dugu janari ekologikoa eta gero aparte hemen daude baratzak fruta eta berdura produzitzeutenak eta baita ere oilategi bat, haragia eta autogestionatzeko da horrela. Eta importantea da jakitea zer jaten dugun eta jaten dugunak zer daukan eta nondik datorren jakitea, hori hasteko. Eta gero bestalde birtziklapena, ni adibidez lehen koratzen naiz kontsumista nahiko konpultsiban nintzela, esan behar dut. Eta, urten poderioz, gauzak erreziklatzen saiatu naiz, nire arropa bestei ematen eta trukeak egiten arroparekin, merkadilloak ere egiten arropa basaltzeko, eta, gauza txikiak dira, Adibidez, nire esaten nien, plastikoa erabiltzea utzi dut, nire poltsa ekologikoa eramaten dut gauzak sartzeko bertan, eta batez ere plastikozko poltsa pixka bat nire bizitzatik entzeko, Guztiokorako gauza txikiak egingo bagenitu nik uste dut, pixkanaka gauzako betzen jongo liatekela, Azken asteotan gainean izan dugu atez zaborrak biltzeko sistemaren eztabaida, badirudi hainbat herrialdetan jarriko dela martxan, zaborrontzien alternatiba bezala, zakit ze iritzi duzu ezuek, Eider? Neri proposamen ona iruditzen zait, ideia ona iruditzen zait, berziklapetzeko oso eraginkorrena ez dakit izango da, baina ez dakit nik hori jendearen eskutan utziko nuke, adibidez, usurbilgoaren inguruan eztabaida dago, baina nik uste herriak ala egin nahi badu eta horren alde badaude, nik behintzat ez dut uste kanpoko ezer esan behar dugunik, askotan alegin eskatzen digunaren kontra edo egotea naturala ematen du. Eta bai hori eta bai beste dozer argi dagoena da garapen iraunkorraren alde egingo den ia edozer gauzak alegin minimo bat eskatuko digula, hori hala da, baina hori onartzeko presterez bagaude ez daukagu zer egin. Eta sakrifizio puntu bat ere bai, nik uste dut azkenean implikazio ekonomiko handiagoa dagoen behar dela horako egitasmoan inguruan, jendeak ere beraldetik jarri behar dula, ze basura kasu honetan ezin da ordutegi guztietan jetxi, ordu batzuk daude, egun batzuk daude, eta Eiderrek esaten zuen bezala, badiru jendeari horrek pixkat ez dakit kosta egiten zaio horrelako gauzako horra eramatea, baina, leku txikietan hasten baldin badia horrelako gauzako horra eramatea, pixkanaka ikuste zabaltzea jongo dala egitasmoa, Itxaso? Bai, asteburu honetan ere genuen debatean gaia planteatu bendun, ezta? Gure asmoa bai da, egunean albistegietan dauden gaiei buruzko hausnarketa ere bultzatzea. Eta ikusi genituen bideo txikiak atezateko sistemaren inguruan medio desberdinak ematen duten ikuspuntua. Eta bakoitzak atera ditzala bere konklusioak eta pentsatzen jarri dadila, baina proiektuaren helburua beintza da pentsatzea, hausnartzea eta gero erabakitzea. Eta askotan tamalez alderantzizko prozesua izaten da. Alde edo kontra nago eta gero bilatuko ditut argumentuak.
talde hontan hausnartu zen aldala alderantzizko pausoa egitea, ez da. Pentsatzen jartzea, argumentuak bilatzea eta horiek plazaratzea. Bukatzeko gogora dezagun duzuen web horria, ekoliderrak.net, ezta? .net, hori da. Ze aurkituko dute hor, Bai, nik uste laburki asaltzen du proiektuaren helburua zein dan, baita ere 3 atal horiek zein diran, trebatu ekin izan, trebakuntza aldiaren egitarau zehatza, izen emateko imprimakia, guzti hori, urrengo ekoliderrak 2011 balego, egongo da. Eta pixkanaka ere osatzen joango gera webgunea, garatzen dituzten proiektuen inguruan, eta bloga ere, blogaren lotura ere egongo da. Orduan, bai da asmoa behintzat, hausnarketa hau ere gizarteratzea, eta hemendik egiten diren gaiarekiko aportazioak irekitzea. Bai. Osondo, itxaso Ilaizola, Aide Rotaegi Aintzane Gamiz, eskerrik asko hiruroi, gurekin esateagatik. Sorteon. Eskerrik asko. Agurtu baino lehen, gurekin harremanetan jartzeko bide dituzue, akizel lehen da bizikoa Eusko Ikaskuntzako web horria dela, 3 bikoitz euskogidoi-ikaskuntza.org, eta bestea, elbide elektronikoa euskoikaskuntza@errigidoirratia.com. Besterik ez, datorren arun bat arte, ondo izan, aio!